Futurama, taldelana, sormena, enpresen ideiak bultzatzen dituen ekimenera etorri gara. Futurama da ekitaldi berri bat, Kimu Berrik antolatutakoa, eta helburua da etorkizuneko kiroleko negozioak aurreikustea edo garatzea. Ikasleak euren artean ezagutzeko eta etorkizuneko kirola sortzeko egin den ekitaldi bat. 201 ikasleek hartu dute parte garaiako berrikuntzagunean beraien gustura kirolaren etorkizuna eraikitzeko. Kirola etxean. Akio eta emakumeak. Kirola eta teknologia berriak. Aurten atlon Kimu Berriko erakundetako bat da, gu kirolean murgiltzen gara, kirolean esparruko lan bat egiten gabiltze korporazioan, eta horregatik kirola. Kimu Berrik antolatutako ekimen honetan, leineko ikasleak izan dira koordinatzen. Haien bat komunikazio arduraduna izana, eta baina burua dinamizatzen. Ba, samar dinamizatzaia. Daude, ba, hasieran denen artean jarritu zen ideiak banatzen. Ba, berdintasunaren gaia ba nahiko garrantzi handi hartu dauela. Adibidez, betaurreko batzuk simulatzen dutena kaleko giro bat edo. Oingo zideia nahiko urten die, dano da zemen nahiko motibauta, giro hona sortu da. Eta gure izin dugune da, sortu enpresa bat, kirol material alokatzen dauena. Kirol egiteko maia lotan gaudenean. Apontatzen den berotasuna aprobetsatzen da, ba, energia bihurtu eta makina autosuficiente izaten. Zaldi animida bina ideia horregia berez, negozi ideia bilakatu. Hortuan dugu erraminta batzuk berez ja hori gero. Islatzeko, merkatuan aplikatzeko. Denetariko negozio ideiak izan dituzte kirolaren inguruan. Horentxe sortu berri den Droid enpresati hitz egiten dizue. Eta hau da sare sozial bat, azken izango litzatekena puntu enkuentroa da jendeantzat kirola naritu adila. Zan kirola eta mugikortasuna, orduan kirolan bidez energia sortu, orduan daduka pulsera bat bezala hemen hankian jarri deuna. Holograma teknologian bidez. Aukiko zendun zerbitzua ba, espezialistena, bai medikoak, bai fisioterapeutak edo tanatielakoak. Lagunduko sotuena ariketak itxen, ba, zu garrezkoa deko zu norrute gizetan, zure txeko intimedidadean. Teno bilduko gara, ideia konpartituko ditugu eta horrenak irabaziko dago. Aurkeztutako 20 proiektuen artetik, argindarra sortzen duen gimnasioa izan da Futurama lehiaketako saritua.